Bueno, egunon, hemen gera Gemirauntzia motorsporteko lasterketa astera da. Bueno, astera, lehenengo klasifikazioen beharra bukat. Eta, bueno, 3 orduko lasterketa izango da. Jolasa jarrakoet, ikus dezazuen. Hiru orduko lasterketa izango da, eta, bueno, pentsatuta dauzkagu lau estint egitea, 45 minutuko lau, eta izango da, lehenengo ni aterako naiz lasterketan, gero Unai izango da gidatzen, gero berriz ni, eta amaitu Unaik. Bueno, amaitzea espero dugu, beraz. Aber, Unai posible, Unaik eta nik, akatzik ez dugu nahiten, eta ze. Eta, bueno, enkargatzen nahi da klasifikazioa joteko. Eta berga, ze mozko karrea atatzen zaigun. A ber. Vale, ez da... Top splita ez da, baina bigarren splita ala esango nuke. Zazpigarren egoteko eta... bigarren splita ala esango nuke. Hortaz... Zatik ez dit. Guztan. Oen bai. Hau kargatu. Hau jatxiko deu... Ez da, eta 15 litro eta... Mas, hogei jarroko dutu azpare. Bi bueltaiteko. Bai, hogei bat nahiko. Eta, bueno, Unai geroxeago sartuko da manblera. Eta ber, ze mozguten da lasterketa. Gutxen ez, espero jendea lasai biltzea zira honetan. Istripurik ez egitea, 3 orduko lasterketa da. Beraz, denbora badaukazu aurreratzeko eta guztia egiteko, beraz, hasiera lasai izatea espero, Unai konektatu ala ikusten dut. Ikusten egon da. Eta... Bueno, klasifikazioa jongo beha. Ez debe iratu. Eta 17 gradu, bueno, ondo. Leheno 44 gradukin jardun ez praktiketan, eta, bueno, nabaritzen zen, ez? Temperatura aldaketa horien nabaritzen dira. Hala, guazen da. Hala, Spa Francorchamps. Aber, buelta desenteat egiten dugu. Horrela pixkat. Aseguratzen dugu gutxen ez aurre aldean ateratzea. Ez postuak irazteatik, segure helburua lasterketa honetan ez da. Hau da, emaitza ona nahiko genuke, noski, lortzea. Baina helburu printzipala amaitzea da lasterketa. Amaitzen badugu gustura gongo be. Hori da gure objektiboa jarri duguna, amaitzea, lehenengo lasterketa da.
Blancpain Endurance seriesekoa. Eta neak ala bai unai eta bai ni, ez unai eta ez nik, ez dugu inoiz lasterketain luzerik. Horregatik akaso, lau stint ez dira, ez da estrategia egokiena. Baina, hori aukeratu dugu, komodo nahiteko. Eta, bueno, buelta azten da, beraz, isildu ingo naiz, konzentratzeko. 2 buelta izango da. Bueno, lehenengo bueltan nahiko segurua egiten nahi naiz, denbora bat ikutxoin ez izateko. Bi hogeita bat 8. Denbora gehiagian ez galtzen, ez dut urrols oso ondo. Kanporani joan eta soltatu inberri zen dut azelera eta horrek denbora galtzen jarri.
Bueno, denbora desertxoa, 0,5 inguruan jetxiko dugu. Eta berba ze postutan gaude, 11. ateratzen dira. 2:25 egin dugu jendeak. Bueno, 5 ez segundu bat atera dira. Poletik. Bueno, lase junez, ez da nahi incidenteik ja gehitzen aztea mendik. Eta 6 segundu faltaia, kurba batzuk egin goitut. Eta bueno, ba ez 12. aterako ega, norbaitu pasaitu. Eta bueno, oin erritmoa beste desberdina da, oso desberdina. Ba, honek ipintzen dit hemen aurren ateratzea garrantzitsua dela oso. Jakinda gainera ez dela top splita, incidenteak egoteko zea dago. Aukera handia dago, así que... Eta... editatzeko ematen diot... Bueno, ez... Endurance, 80... Vale... Ba, listo. Hemen gea. Hemen 80 jarriko diot. 80 litro jartzeko uneintzat. Eta... Bale... Eta gurpilak aldatu, ez? Bai. Bale, beste guzti hori horrela xultzi. Bale, ba. BMW eta McLaren pila bat, Atzean 2 Mercedes ditu, ikusten dut, baina... Eta bueno, lasterketa aztera ba... Haber jendea gutxinez konportatzen dan gehiago ez dut eskatzen. Lehenengo kurban, eta aurrexen zorak ere ez egiteko. Vale, suerte opa dietanei. Eta ondo pasa esatela. Abaztera ba, safety carran atzetik baz. Aldameneko BMW hau ez da egiten nahi dan gauza ez da inoiz egin behar. Azelatu da frenatu hola ibili. Zero istripua gertatzen dira. Eta lasterketa hasi aurretik istripua izatea min handia ematen. Get ready, going green. The pace car is in. Let the pace car by. Buelta osoa da. Green, green, green. Ez tipo batek hor trompo egin du. Car on your left. Still there. Stay on the right.
Ea lehenak karrera oso beski dantzatu dula, Oso arriskutsu egin du. Car right. Ai, ama, Mercedes hori. Saion behar naiz. Funny that you managed to continue on for another 2 corners. Zen behar naiz jendea pasatzeko. Hauxe pasa, eta jazta. En fin, ala sabien. Nahi zuen lasterketera hasi lehenengo bueltatik. Bueno, gutxienez ez dit off-track o zeik santziorik kontatu, santzio bezala. Lasai jongo beha. Gonzalok utzi indigu pasatzen. Zeruenik autoa ikututa dauka edo lasai doa. Zeruenik autoa ikututa daula bezala hain maotel guteko. Ez da normala. Eta gero horrekin bat dena ikusten nahet. Unai jartzen danean autoan, ikusten nahet. Zein digun horre. Zetzain normala irutu hor hain suizida sartzea kurba hortan. Baina ikusita aurretik zen boteia mendu zaukan tipoak. Baina, bueno. Bale, unaik idazten dit. Hoi lasai, hauen behar dugu. Posizioak irazten joan, hemen jendea oso lasai dabil. Eta guk aprobetxatu behar dugu zeurenik jendea guainoan gasolina gutxo daukagula, eta eztin gehiagoen behar ditugula. Eta azkarro gehala. Autoak gutxego pisatzen du, eta... Lasai egin urros. Eta 52 gaude. Vale, kontuz autoa da eta... Berroeta bigarren egotean jende hau akaso itzuliko gure aldean 2 segundu motelagoa dira. Ahotsak enduta, ahaztuta nagoen hori. Pila molestatzen. Hor bat blinkeatzen nahi da. Vale, ondo utzi digu. Istripua onda. BMW zaiatera hola. Ze segurtasun gutxi ematen bat. Aurrealdean azkar junberko zu, baina nahiago eta hemen jutea baina. Ze pilotu asko, oso ondo ez dakite manejatzen kotxea.
ze pasado egin du. Ia dau. Car on your left. Ai, Stay on the right. Still there. Hold your line. off track Clear bat. on the left. Enu nahi, bat egitea. Got a car ahead. You got a slow car on the left. You got a slow car on the right. Beste bati pasa diogu, trompoa indazio nahi. Kontuz aurretik kriston trafikoa hola ikustut. Karabana latza montatu da hemen. Pilotu pila batekin da. Eta ez dut oso erronik ikusten hor aurrean. Gertatu lehizken. Bat kanpotik. You got a slow car on the right. Bat eman dijoa, hain da lentoa, eta gero besteak ez diete adelantatzen. Zamen, bai aurreko Audi eta ni. Epa. Kakasara. Gizki hartu du. Left side. Ostia, Audi hau. You got a slow car Gelditzen, on the left. Go kurban. right. Istripua onda. On the left. Go right.
Ja, 30 gaude. Zireko istripu hartatik 12 postu aurreratu ditu. Egiten nahi dian movimenduak ileala dia. Ezin da inbeste ibili ezkerra eta eskuinea, debekatua dago. Car on your left. Keep to the right. Clear on the left. Vale, BMW horik fuera. Right side. Clear on the right. Atzeko hau dira. Pasatzen nahi bau, pasa ezak. Eno hauen defenditzea posizio. Still there. Clear on the right. Nano jaunek eta ematen diaten konfiantza gutxikin, geizki iskia naiz konduzitzen. Hala, berez nire ritmoa baina makala bibli berdeten ez. Left side. Clear on the left. Ja, naskatuta nagon da, Mercedes naranja horretak. Aurreko Audi hau ematen du ritmo hartzela eta bion artea jula ezkeula pixkat remontatzen posizio. Zer izki hartzen. Horbeak oftraka izan du gutxienez. Eta slowdowna ez ematea harretuko ninduke. Horrego BMW horrek kaleroia ikututa daukala usteet.
da urruti ibili, audiorik kontrola galtzetik. Ez da izatik etxeten martxa. Vale, BMW afuera. Right, left side. Clear on the left. Car on your left. Stay on the right, clear. You've got a slow car on the left. Off traffic. Bueno, atzeko Audia 1,2 segunduta dauka. Eta aurrekoa 5,3 segunduta. Vale, 11 buelta gehiago, más o menos. 18 buelta inguruan behiratzen hasi gasolinaia. Bost koma hiru izan dugu, 2,8 dago, 2,4 ja da. Ikusten dugu. Demora pixkanaka mozten ari gehala.
Zer honi jende gehiena estrategia izango da hiru parada eta jutea. Vale, eta 3 minutu pasatu dira. Esan dizuena dena, ez? Piloto lento hien zeak enduta aurretik eta pixka pista libre izan da. Segurtasun horrek zeure ritmoa markatzea uzten dizu eta aurreko bueltan nahiko ona izan da. 2:02 nahiko ona beti ere jakin pentsatuta endurantzan gabiltzela. Zero koma zortzi. You got a slow car on the left. Ze susto mandia Mercedes horrek. Zeituen ikusiet derrapatu ingo zula barrualdea eta horretik junaiz kanporatik adelantatzea. Right side. Eta ezkerrek hori egin bestela Clear on the right. hortxe akaso talkateko hartuta egon den. Pixkanaka egia, eta laugarren.
Upa! The car stopped in here. Kontuz, eh? Hala, beste postu. Zer dizuet, karrean hauetan garrantzitsuena da pista mantentzea. Pista mantentzen danak asko du edazik. Eta momentuz off-trackak ez dakit, 3 edo 4 zenbat noan. Halere, gehiago ez baitut bat ere egiten, hobe. Ryan ontzi pasatzen. Car on your left. Clear. Bat koma bost, ez dut ere reuko hartzen. 1,3 inguruan azten da reuko. Bat koma bat, urro esan daiten bat, oen bai, goian eukik bat reuko. Ez guztiz ondo hartu, horrez. Beraina, zertxo eta zertxo. Paso adelantatzen aztea hor, arriskatzen. Epiko ditut aterako hain.
Deploy car on the left. Car right. Stay on the left. Clear. Naiz atroitu. Paso arriskatzea, hainbeste. That's about 5 laps of fuel there. Vale. Ez dut ondo hartu. Pasaren denbora ja, 35 minutu pasetxo. Joan behar naiz behiratzen. Metatik pasatzen izen bakoitzean gasolina zenbako. Vale, hon bakit, lau dauzkat baina. Zertan da bilatzeko Mercedesa. Lasai, Audi. Atzekoak off-track bat egin du. Jendeak arazoak izango ditu, Nürburgring da pista bat, Nürburgring. Ez bada pista bat, off-trackak oso errez eparitzen dianak. Eta jendea ikusten nahi nahi? Car right. Pasai. Keep to the left. Clear on the right. Besterik ez dago eta.
Tautrakak 30 bakarra eusketzu bien artea, taldean artea. Hau da, posible jendea, akaso aurreko jende bat, kanpora jutea, oftarkeatik. Go left. Hale. Zan dizue, gorri hau peligroa zan, eta ezkarrak utzi den pasatzen. Armetatik pasatzen naizenean, 14,4. Arurrungo itzulean zenbait batean. Eske jendea diltzen da, pentsatu hau da. Lasterketa 3 ordukoa da, handik ordu bete ere ez da pasa. Eta ja muerte tiratzen azkenengo itzulea izango litzako ez da. Ez da ententzen, jendea, ez da ententzen. Nola ez duen konturatzen, karrapikuta horrezka. Zenan kotxe gorri hori, baina oso. Andy Collins. Oso violento dabil gidatzen. Oso agresibo. Aurreko malaren hau eta zer dira doblatuak? Bai. Baina haren aurreko BMW-a ez. Car right. Clear on the right. Bale, bai, 4 litro gastatzen ditu, más o menos. Car on your left. Clear. Ora, lehenagotik frenatu hor bai McLaren. Piskat ezkerreago gune, favorez. Your left. Eta gure lagun Mercedesa, BMW. John Schwartz da, aurrekoa, Hau ezautzen dut, honekin uste roof capen dueltsi ditu nula. Ez banago gaizki,
Oain ez, ja urrengoa unboxesetan sartu gunez eta unai hartuko du autoa. Kalkulatuta ondo. Berrota 5 minutu más o menos bakoitzentzat. Zeurenik azkeneko ztina pixkan motxagoa izan da, baina bueno, honek aparte, Reufoaz aparte, aerodinamika ez dauka karga gutxiko jarrita, Hor, karga normala dauka. Claro, karga normalekin urros eta hauek de puta madre dituzu. Baina gero horretan, ikustezu, norbert Reufoan jartzen bazaizu. Eta bueno, lehenengo estineko azkeneko kurbak, azkeneko kurbak. Handi falta da, lehenengo estina amaitzen zan nahi, no? Hobeto esan da, lehen estineko azkeneko itzulia. Joder, hoxe ezin nuna. Vale, boxes eta. Baina, una izango da gidari. Nahiko ondo, ez? 19. posturaino erremontatu eta biti. 12. atera gehiata. Beraz, 7 postu berezkotik atzera, hasierakotik atzera. El presure de low, hacer asko ez daukagula. Listo. Ahora nahi zertzen den. Vale, unai barruan dago, azileatzen. Batean mamblen. Vale, unai mamblen jarri dut. Eta, ze ondo batean ikusiko dut.
Lehenengo itzulia ikustenak. Ezin da ikusi? Ah, bai. Ezagutzen. Ba, ezingo da, gero ikusiko da. Jarriko zuet pixkatean. Hauaz, jarriko zuet. Eta ze posizioetan atera daun nahi? 27. Bueno. Buelta bat atatatzen diguzte. Lehiak. Berba. Ongo eratu erko nahi, ze ordutan... Bueno, hemen dibeiratu zaket, zenaz. Más o menos ordu terdi inguruan. Atento berdez. Bitartez... Lasai on bezkit. Normala da, naik aurreko biak ez adelantatzea, beltza bat, Mercedesa bai, aurreko biak, ze 9. eta 10. dira, ezken finean. Eta ez bere suposatzen dira bi horiek gu baino azkarro beha. Kotxa bintzat ondo daula mateu. Eta sortik poste naiz. Forri ikusten dezunean aurrean. Hor Mercedesak egin dion bezala gertu eltin dela, baina frenatin dela talka eitea zijoala bezala eta ze urduri jartzen zean. Ze baki zuzu horratzen juteatik, naiz eta ez saiatu ezer egiten, hau golpea tarte euskio, zure karrera ere horra maitu egitekala. Unik arazoa dauka, adelantatzen badiot ez doblatu iten dela. Eta bandera urdina hartuko lukela. Alan Mercedesa sartu egin da. Ondo hori, hartara. Pista libra utzi dio. Bale, ez gabiltzan geztia. Estrategia aldetik. Posiblea, lau estinetako izatea.
98 dago, baina guantik jendeak gelditu harrauka. Hori kontutan hartu behar dago. Txio bat botatzen den da, tibit bat. Vale, ba. Hor gertu da, baina beti bildur hori daukazu ez? Right side. Desdoblatzen aizea. Eta, karo, desdoblatuta bak izu zeituan berak, berak ez, berari doblatzen dutzi behar dizula, beraz, ordan. Zure haino lentoa da, erritmoa moteltzen dizu, eta ardez esaten dan bezala, entre la espada y la pared zaude, ez? Ezin dezu aurreratu, ze gero berriz suposatzen da pasatzen utzi beharko ziozukela. Baina ezke ze tapoi efektu egiten nahi zaizu. Hortaz. Bato eta 3, 6, ondo. Bota honak egiten nahi da, unai. Motorra gutxi entzuten mazute, honeatik. Bestera ez dejarko. Left side. Stay on the right, clear. Bien, unai. Baina hau gertatzen da. Bandera urdina daukala. Bandera txuria zen. Aunque sortziarrena, behatziarrena zen. McLaren hau ez litzateke jatu berko. Unai azkarragoa da, eta tiratzen laundu du izaioke. Beraz, inkluso ikusita Unai azkarragoa zala, utzien behartzion pasatzen, erritmakin launtzeko. Eta hori, Unai zeur konbustible ez gainezka dekoala, eta atzekoa ez, atzekoa konbustible gutxea dekoa. Beraz, esan edu Unai gauzoko ritmo hona daukala. Gainera, behira, iez egiten nahi zaio. Ez que lehen aukara, kotxea pasatzen zian da motorratzen entzuten da bentatzen, jolazan buguen bat izango, ez. Laukan jaitsita pila volumena. Eta beno, momentu txiki batean utziko zaituztet, Unaikin, bideoakin. Urtara oskaten bila noa, eta oantxe naiz. Hale, txarte.
Hale, buelta naiz. Uraz gain. Jateko zertxo eta hartu eta aperitibo bat. Eta... Ondo aira ondo. Denbora oso konstantea. Hori garrantzitsua da. Eta pixkanaka jaisten ez, 23-0tan dago ja. Beste konbustibiletik 23-0 nahiko denbora hona da. Ush! Ostia! Entzun dut errapea baina? Hemen elutzi egin diolako, Gurpilak bestela unagin hasi joan zuzenean. Ze suerte izan duen paretan kontra ez jotzea. Baina autoa txikituta dauka. 23. posizioan zegoen auto. Joder. Ezin da, oain ikusi. Bale, baki zeatik. Replay buffer non dago. Non zegoen replay buffer. The leader's pitting now. Vale, hau jarrita aukar dut. Zuen, baiten pasan ba. Ez gobratzen. Berentzen. Toki bat izan da eta punta. Deski izan partetik. Tiparen partetik, baina bueno. Karretako inzenteak. Eta nahi, ja 27 Momentu azkarrena guretik 2 da. Lehenengoa zerri motan doa. Ez barkatu. Hemen, Sunracing Portugal. 2 eraino jetxita. 2-0 azkarrena. Amasik garen gaude, Pila bat aigia remontatzen. Gutxenez 12 remontatzen nahiko nuke. Zaila izango da, zeia oaingo postuak izugarri kostatzen dira irabazten. Gutxenez zea hori izateko, ez? Azirako postuak gutxenez mantendu hori izan ari izateko. The leader's pitting now. Bueno, esan de Portugal hori dala lidera, baina hondik gelditu gabe zegoen, akaso baina. Oain ez da lidera, ja.
pixkatean undain permisoak. Ikusiko dugu. Esa. Sortziarren alazean dezake, 32garrena da atzetik daukana, doblatu bat. Eta doblatu bat erraituko da, The lanantatzen. leader's pitting now. Eta ez erraitu, sortziarrena trompoa egin du. Kontu ze. Vale, urruti zegoen unai beraz, da zena. Ez da autoura toki horrean geratu. Eta bulta azkarrena unai ja, bio eta bi. Oso erremo honean dabi. Oso oso ondo. Eta... pena hau. Ezin dutela ikusi non dago. Aunque bueno, horrela kalkula izkera. Uepa. Hor, zea bat egon da. Blinkeo bat. Team Pekak. Vale. Balako 10 bat segundu izango dituzte. Eta berrota mairu taldetik mozgarren goaz. Eta hemen jende asko dago taldean bakarra dana. Beraz, horiek zenbait eta gehiago iraun, gehiago sufritutuko dute, desgazteak. Ze 3 orduko lasterketa zeidanetako. Etxan, ordu da xetan, 25 minutu hain. Ordu eta 10 gutxi arte. Arru nahi dat bio eta bi bajutan. Eta hau dabil. Lau amairu. Boxesetan gehatuko zen. Arro eta 9. buelta. Bio eta 3 6.
Egia da gu lau aldiz geratu behar deula, eta kasuan jendea 3 aldiz geratukoan are badagola. Baina ja top 10ean. Bio eta bi 6. Eta bio eta 3 6. Segundu bat errekuperatu dio. Baina agertuko da mendik. Nahi, beran fondoan. Kontuz hor. Hiru hauez 7-8 behatzi dira, Kontu zuen di gainera 7-8 posizioa. Hor dauzkauta. Nahi, benetan oso ritmo honean nahi da. Eta aurreko aurre borrokan zabiltzan, eta horrek unai ere permititu jo, denbora gehiago iraztean. A ver... Mosestako geldialdia... Bale, eta 8 eran bueltan egin du. U19 garakoa. Baina, horiek 3 parada ikusten. Algo eta lauean. Tipo bakarria bil, baina... Geldialdian, egin du. Dik ezak gelditu. Bai, bota zazpiara. Hori ere 3 parada. Bueno, a ber, pixkanaka unai daukan ritmo honakin da, lortzen dugun sartzea zean. Top 10ean. Amaitzaz gaina top 10ean egotea hori kristona izango litzake. Eta atzetik zein dauka. Liberretik minutu eta 15 dago, eta atzeko 15 segundura. Ez bar, bai, eta 4 segundutara dauka Unaik aurrekoa. Bona, gata. Ordu laurdena, nik hartzen. Arazoak, malaren horrek. Zerbait gerta zaio, Ja,
oso atera da askoz. Aber reufa aprobetxatuta ze daiteke. Left side. Bai, Clear. eta adelantamendu beharra. Oso ondo nahi. Eta bederatzigarren ja. Berrogeta bitik bederatzigarren posturaino remontada. Bion artera ja. Noski estrategia desberdina damakigu bezen artean. Baina, kau, unai azkarragoa da. Jatzen nahi, piskat. Hori uste etzia zala. Deuratu ezala. Unai blinkeatzen nahi da. Doblatu ezan. Horretik argiak erakusten zizan. Bio eta bat jada, Nire honena izan da Ota bi bost izalezke Eta bi bost 6,8 Oso ondo abilu nahi Oso ondo. Hau da importantea, bain segundoak ateratzen dutea. Gero paradanko konpentsazio hori egiteko. Piskat hor denbora galdu arazi dio, baina segundo batean, igual, deltu ingo zaizue, jolaza. Listo, minimizatu egin behar izan dut. Vale, lehenengo off-tracka oantxain dugun nahi. 6 bide. Jo ba, oso ondo aidak gidatzen eta gaina oso txuku. Bo, oain ez, bai, oain ningo zion ze normala nahiko aktualizatu hori. Da, ja sortzearrenan reufan, Sortzearrenan reufan.
Ze pena. Lehenengo golpea zen nun euki. Ez raen nun euki lehenengo golpeura. Akaso zerbait politia egin egin zaken. Baina... Gainera txarrena izan da golpea itzulea inarazitela, posizio galdu. Eta gainera itzuli egon berri zana izela, 52. postua arte. Hau da, jendea pasa, segundu pila bat galtzen. Adibidez, beste baiten ertetzen matzea, askotan, zaiten dezu, ez? Pixkanaga polikuliki sartu iten piztan, baina han ezin nuen. Ezin nuen. Eta atzera botatzen behar nuen, probabilitatean euskan, auto bat zetorrena, haren kontra jotzeko. Eta hori iztet inola zen nahi. Beraz... A ver... Batu eta bat sortzi sei... karo, off-tracka indulako ez diote buelta honena bezala kontatu. Horrengo buelta... Batu eta bi bat... Bio eta bi bat... Oso horren honean doa. Unai oso horren honean doa. Bat eta lau. Ba, lezten ez nik. Lezter ere. Este... Bosta mar minutu zaunke. Poste naiz unai bigarren izatea. Ze... Azkenengo estina beak izango du. Aukera izango du joku pixkat hori jartzeko, arrisku pixka jartzeko berak. Bila daukan errenua data honena. Ni baina askoz, azkarragoa da. Batipatzean. Ez dititzak hartatzen noen momentu. Konstantzia aldetik nean azkarra bat. Nik atzo egin nuen itzuli bat, gasolina gutxirekin 2,19,6. Baina, karo, arrisku asko hartuta ez, baina topera junda, eta hori lasterketa hontan ezin dezuin, hori. Car on your left. Keep to the right. Clear. Neiko itxi diota hor. Ez dio itxi. Ba, unai aurretik jarri da, ez? Bai, unai aurretik jarrete. Naiz eta bederatzi egon, buelta bat emateko itzul zaion bergea. Zaiteko. Eta beno, 6 segunduta aurrekoa. Baina ez
Ez zait irutzen iritsiko denik, zegu boxesetako geldik eta aukau lehenagotik. Eta hauek pixkat urrutira jongo zaizkio, ez, jende hau? Aldan aktualizatuena jarri. Unai boxesetara sartzen bada ere. Preste goteko nila. Bueno, ja. Ondiko horatzen naiz amentxe, atzeko batek jarri zuten errepikapena, patinatuta zeskapada egin duen zeak. Unaik. Atzetik zein duenean. Jodi honean. Off-tracka, atzekoa, uste. Eta karo, denbora aurra joan da gu shaking gaude, baina akaso jendea juten da off-trackak egin dain. Eta bukaran arazori daukazu, Off-track asko animo ezkatzu, akojonatuta juten zehala. Ze 3 orduko lasterketa itena amaitzea zoaz, off-track batzukin kalean zaude, eta ezin dezu asko jolastu. Eta norbait etortzen bazaizu atzetik, arnola defenditzen dezun posizioa. Izugarrizko urduri jartzen zea. Hortaz, guke alde horrekin pixka jolastu beharko dugu. Denboraz... Bale, 22 dago. Baina 21 bederatzi egin du, 20 azkarra. Eta Mercedesa justu da bidea. Rebufoatik, rebuforik ez dazun izan, ez zion aguantatuko Unairi. Ze Unai giez egiten nahi zaio eta bestela. A ber, egia da gasolina, Mercedesak gehiago ditula, ez? Litro gehiago izango ditula. Baina... Bale, Unai boxez eta ator. Vale. Vale, lehenago barruan. Laroi litro.
Gurpilago indik ez dituzte aldatu. Laro eta lau dauzkau. Vale. Atzetik daukatena doblatua da, beraz, lasai. Aurretik hirugarren. Ba, zila daukat. Aurrera egin daukan, baina ondo. Hori behar nuen lehenagotik, gauzak ondo jarri. Ze postutan gaude. Oh, kakasar. 19. Can't stop the head. Go right, go right. Hor kolpe hartuta zegona zea zan, gure aurretik dagoen norbetzan. Ze bera pasatutagoen bandera urdina jarri da momentu batean. Joder. Beharkia zenez biharren ez dira.
Eta gaur zer da, sorben eguna o zer ez dio? Nire gauza raro egiten ikusteko. Beranduegi botatzen ez beti barru aldera, hor, kurban, gogoxean. Denbora pila galtzen dut, velozia punta pila galtzen dut eta hamar. Ez dut ondo hartu. Barrura, ezki barru ez bazea botatzen, hori ez duzu, ez zara, abiadura handita ateratzen. Gehiagi soldatu behar dut eta zein dira joa. Pentsatu behar dugu baita ere, aurreko jendea leste eula geldiketa oso utzi dijula. Aldiz gu beteta. Eta beraiek beste gelditzen dianean da, kombustibila jartzen debenean, gu nahiko haren egongo behar. Orduan, diferentzia zuarre handia izango behar. Behaintzat azkenago geldiek eta izango bat, agurintzat ez. Edo, bai. Gutzate bai. Gu beste geldiketa bat jarrek egin behar du.
Ez, horrela. Horrela, akaso hobeto. Gutxienez horrela. Got a toy car on the right. Ba, aurrekoa zen. Zerbait gertatzea. Trompon bat egin du. Pentsatzen nuen kotxa sartuko zala, Aurrekoak kolpea hartuta dauka, denbora asko da eta galtzen. Ba, zetzen batu. Boxuz eta bintzat ez dago. Baina bi hogeta bat bi. Ez du buelta txarrain. Ez du buelta azkar bezala hartuko. Off-tracka egin detelakoan. Baina, bueno. Berak off-tracka irazi hor. Left side, go right. Clear. Utzi egin dit pasatzen. Osea, nabaritu da, bera bazekien askoz azkarren atorrela. Utzi egin dit pasatzen eta bera pentsatu gozo. Problema fuera, nindera erritmoan zeituko jat eta listo.
Hirugarren doan alain hori, denbora de pila bat amakia, ni handik 3 segundutara, gero harta, boxesetatik atera naizenetik. Horrezan nahi bere ritmo inguruan da, bilela. Hirugarren ritmoan ibiltzea ez da bat ere txarra, Seinale hona da. Vale, Erol Koroglu hori hor da. Bueno, baina hau da. Ibili, denbora ateratzen. Adibidez, Erol Koroglu horre, aurreko posizioan dagoena, 10 segundu atera izko bueltako. Leheno pare honetan, 35 segundura zegoen. Hirugarrenak hor zeitzen du, Gure ritmo antzekoa. Horrek zan nahi du, podioan eguteko erritmoa neukala. Klasifikazioaz da osa hona izan, ere aldetik. Eta gero esatete zutena, hasierako golpe hori. Bueno, gutxenez, oandik pistan zaharretzen dugu, hori da garantzizuna. Gure helburua karrera maitza zen, momentuz hori egiterako bidean gaudu, oandik ez dago erakita baino. Baina ondo guaz. Eta John Schwartz boxesetan dago ja. Hori lehena aurreratu dut.
eta gainera adelantatu. Postu batzuk irazitu gantxa. Eta ben guk tiratu behar dugu, jendeak gantxa konbustibila sartuko zuen, oso astune hongo da. Gure kotxean nahiko ondo dagoz, baletra dauzka, 46ekin gaude. 80 hoien erdiakin, más o menos. Eta onda gure ordua fuerte tiratzeko, ez? Eta tarte ateratzeko gero Unairu posizio batean lagatzeko auto. Lain noendik 3,5 segundetara, Razeiten dit, hirugarren postuan difuna, ritmoan gabiltzala. Baki burungo bako gure asignatura zein den. Klasifikazioa betu. Zezango nuke alain hori gure baina kombustile gutxiago jungo dela, hori momentuan. Izki gaizki hartu eta Erol Koroglu hori konexio arazio batik botain dute. Zer izin ikusten badu bin gehiagi dabilkizula demorazkoan, bota egiten zaitu karreatik. Zekara bezala beste autoi asko afektatzen dira, laga. Hirugarren gaude. Eta aurrekoa jundala, 12garren, ateraean posizionatu berdinean. Eta hendik aurreko jendeak gelditu egin behar dugula. Momentu honetan pista honeko lasaia, Ostrak hor, venga ya. Zikadarri jo. Pianoan joan da. Erol Koroglu konetatu da. Pentsatzen autoa ordea boxesetan izan berko dukela, ez?
dakit zer dotan. Hori, pista oso lasai daukat, aurretik tarte daukat, atzetik mantendu egiten da alain hori. Pentsatzen alain hori posizioa ziurtatzera nahiko dela, baina, bueno, laugarrena ez daukain urrutia. Beraz, ez da aseguratzea ibiliko, bere ritmo honak ibiliko. Erol koroglu jatzen dugu. Lehen oseatik azaltzen da, 12. Ez dut ulertzen, 12. eta kolore urdinez? Hau eta 2. Lehen aurretik naukan, kolore txurizuan da. Zetik ez de posizioa egazi. Ez dut oso ondo ulertzen. Oain iraziko posizioa. 10. Uste berroi segundu ipintazioa. Berroi segundu. Baina oin 11. jarriko naiz. Eta nik gelditu aurretik, jendea gelditu errauka. Teoria?
Oin hirugarren nahi denbora ateratzeko. En fin. Grazia dit. Ze pena. Ze pena, ze aziente eura ez bazuen neuki hasieran, horrean gobin. Postu honeatik, borka egiten. Aunque, bueno, hori erraza da baina zatea, auskalo, zertatuko zan, agazo. Golpetxo txiki gura ez banuen eukitzen, geroago eukitzen un golpe bat, karrera abandonatu behar izateko, beraz. Ez nahi zainbeste jardungo maderrikatzen. Hobetu azek gai hartzen ditu. Ze hobetu izan zitekeela gauza? Bai. Gaizkiago? Baita be. Beraz. Geldialdea induta jende desenteka. Birek bai mintzat, eta aurretik zauden biak. Oain beraien aldean, harin nabil ni. Sei vuelta. Sei la vera. One car ahead. Doblatu bada. The lead is leading now. Ez, jende pilatekan boxizipait. Ez azkeneko sei vuelta hauek aprotxatu behar dut onak egiteko. Because that more back to fuel. Arzemarren nago. You're in the top 10. Amargarren. The lead is leading now. Jode, txukuna da makiko etxeatik horre. Clear on the left.
Zenbadaren jartzen gara, bai? Ez! Kotxeak ez dauka golpe handirik ematen dunez. Belarra ikutu pixkat eta pitin bat eta patenatu indik. Kakazarra! Kotxearentzat ondo dago. Morra daukat golpe hori hartzaz. Amaus litro bat. Importazioetan gauza jarra. Beheko entxai dira zeak gelditzen eta gure bai, horrek esan nahi zuen posible zala postu hauetan borrokaitea eta ondi posible dala topa marratik borrokaitea zegoen desordenatua dago, aber ze tokitan baina hauek gelditu dira egia. Asto. Zaten nahi naiz. Jende hauena iritsi naiz. Berai gelditu indiala. Bestelaz.
Vale, 45 minutu azpitik, partai. Abiadura punta pixka galdu dut. Autoa ikututa ondo. Vale, niretzat azkeneko buelta izango danean sartzen naiz. Amabi off-track egin dut, Unai bakarra egin dut, de puta madre egin dut. Nik amabi. Nik akatsa handi bat, amengoa.
Beira golpea eman baukan. Ota iru. Left side. Clear. Arse postutan dago. Ai, ze beratu hori? A ver, nire golpea. Vale, bi eta bi dela, sortz. Hemen ritmo hona mantendu dut. Bagarrik hemen zorratu indutela. Hemen hartu golpea. Zea gabe dago. Tapa gabe. Beira. Berdea pikin hori ikutuet. Right side. Eta autoak patinatu Keep dit. to the left. Clear on the right. Eta hemen. Desentego golpea izan da, Bueno, 14. dago, nahi. Aber aurreko jendea gelditu da. Berrota marren bueltan gelditu da. Hogeita laugarrengoa. Bai, oain di beste buelta bat. Zeureni... Lehenengo geliketan nun indula esan dugu. Hogeita laugarrengoan. Hogeita lau berrotan mar... Ez du egingo. Ez du honek geldiketak gehiago egingo. Unaik ez tindontan off-track aldetik eta ondo item hau safety rating pila bat iraziko. Nik aldiz ez dut asko iraziko. Ez galtzeakin guztuana. Joe. Haze tokian gelditu bana, Porsche. Nahat ikusi unain belta batzuk denboraz. Ikusteko zenbat afektatzen nahi zaio. Bidei. Autoa toki hau da. Ea da behar kapota daukala gutxienez. Beraz. Akaso abiaura punta inbeste ez du nabat. Abiaura puntan falta hori zidua inbeste nabarituko. Bale, lehena 2 eta 3, baina, handik
autora pixkatzea oitzen nahi da. Txarrena hau da. Ken bat lap, bale, baina utziak gaure denboraz ikusten. Ez dakit, zatik ez diten usten. Hori da, behira, ez hau klasifikatzeko denbora da. 43a sortzearen da. Ez du klasifikate hori. Pistan egotea. Besterik ez. Beste bat egin du. Beste oftrak bat. Bueno, ala ere 3-rekin, ordu terdi ibilita 3 egitea oso utzi dira. Denbora asko ari zaio mozten, ez? Bio eta bostean dabil. Eta gu bio eta bi inguruan jolezkeu, da 3 segundu azkarro. Unai ritmo, una bio eta bat behatzi. 3 segundu azkarro. Ba... praktikoki harrapatu lezkeu, 13garrena. Aber 12garrena. Hau ez da inerreza. Ezke hiru geldiketako estrategia da honena. Askoz hobeto. Hiru geldiketako estrategia izan baenun, akaso oso ondo ibliko ginen. Akaso zeuren izik. Ze 14garren posizio baten egotea, 42 atzeratuta, atzera lehenengo bueltatik. Hiruparako estrategia egin da, azken finean hiruparako estrategia da, 50 segundu bila. Berrota mar segundu gehiago. Berrota mar segundu gehiago, ba, igual. Euskal, igual amen. Amen, edukiko ginen. Zen buelta bat da bio gehi. Nez, ezin da jaki. Ondoan. Eta 4-7. Har kalkulako entu. Hamaika segundu inguruan, starta. Har doblatuak usten dion pasatzen nahi.
Ni ez dut ulertzen jendea. Zati. Ezer ez jokoan, Car right. ez da ondo apartatu. Clear. Baina. Luis Maldonado Caldero. Edo Calero. Perfecto. Hori traba bat ema, zestarri eta pixkazea daude. Nahidatzen ditzen aurra, ofea oftra bidin, baina ez du. Sortze segundu. Bultako hori, 2-3 segundu. Ez ezkio, kentzen. Nahi, aurreko. Eta zenba falta da... 5 minutu. Bai, iritsi bintzeten beharko luka. Iritsi beharko luka zen. Erritmoa bentsa badakata. Lehen atera dana, istripun bat izan du? Ez itxoen. Bai, istripu izan du. Ja, hoi borroka harraiko jaiten. 2 segundu zean, ez? 2 segundutako diferentzian postu da. Han ikusten dugu, ja. Aurreko buxe da. Hirugarrena dauka aurretik. Hirugarrena baino azkarra bat. Korogulu hori. Alain McLean. Tipo hau, ez da maki bat erritmo azkarra? Eta hirugarren dijoa, osea... Egia da behar, karrera osoa behar, Baina ez da maki izugarrizko ritmoa, ada...
Horregatik bat pena. Tipau hirugarren baldin bai joa ritmo horrekin, egia da katxik ez zula ingo zeurenik, baina eta hiru paratako estrategia, guk egin baien hiru paratako estrategia. Eta zea hori, aziekoak fallo hori, golpe hori izan, akaso zerbait benetan handia ikoinean. Itzeiten. Se mira, unaik adelantatu iten dio. Hor nahi momentu batean zapaldu egin du, off-tracka egin du. Eta desagertu egin da. Eta belarran nik golpe hartu dut tokian da betzatet ostras. Arro hendi sustu auki orden gaine. Bueno, ja bost bat segundura, aurrekoa, gutxiago, akaso. Ba, aurrekoa ez dia bi kotxe lanen jauek, aurrera volante, txera. Ba, txeko ziko. Orduan, laukote ontatik lehenen hau, 13 ipintzen diona. Car on your left. Stay on the right. Clear on the left. Oso ondo nahi. Right side. Clear on the right. Bale, ja 13. Kotxe hori zen da. 13. 13 honei doblatzen usteko gelditu da, eta unaike pasen dio. Gehi frenatzeana. Oin, unai egia da, 3. tipoa baina azkarra da. Beraz, 3. ez dago zertan kexatu behar. Ja da hurrengoa berno ez dauka. Hau izangoa. John Schwartz. Hamasei segundutara. John Schwartz. Ez zeurunez ez dugu... Ez da iritsiko, nahi. Ez badu akatsik egiten Schwartzek. 13. postuat izango litzateke. Ez dena txarra ikusita 10. erten gehala 52. posturaino jun gehala. Eta 52tik 13. itzuli gehala. Gutxen ez pixkat. Lehenengo utzuliko pizti hori konpondu dugu. Horrekoa doblatua du, unaik. Oso ondo apartatu da. Clear. Hala ere ez dakit zeatik ez dion utzi 3. nahi pasatzen. Hor, zeharro, no? Jesus.
Zer logikoena izango zen bi hauei utzi pasatzen eta listo. Igual, taldekideako lago zerbait dira. Hirugarrena Bosra BMW B. Bestea da 18. Ez du maten. Hemen sortzi off-track. Hemen sortzitik. Nereak 12 o 13 ez. Uste eta 12. Eta bueno, ordu laurden bat falta. Beira nintzen pixkat izenak zendean. Abertik dauzkagunen. Montaten pausatuko irudia. Bat. Behiratzea nahi nuen da.
12 minutu eta... hogei... izango dira... bost vuelta hortxe. Beste bost vuelta. Epa, apeskak. Ba ez dago urruti, Una ez dago bat ere urruti. Bi hauek borrokan ebili dira. Eta ez dago bat ere urruti. 11 eta 10 postu doa. Ea unai oso ritmo honean dabila. Bat eta bat sortzi egin du. Ritmo oso honean dabila. Buelta azkarra egin du. Lasterketakoa. Gure taldean buelta azkarra. Nik bat egin dut bat. Bat hogeita bat bi, bat hogeita bat. Beti bat ez dut, ez. Bi hogeita bat bi egin dut, buelta bat. Ez dik kontatu, ze off-track bat egin dutelako. Baina bi hogeita bat bi. Dui, unai gor blinkeo batzen, pixka. Ez da gehiago zerri gertatu. Naiz eta zuek autoa hola ikusten deun saltoka, lasai beak ez du zer nabaritzen, bera normal juten da. Baina adiz bere atzeko autoak, naranja eta turkesa da horrek, zeuruenik ikusiko zuen baitare jauzika. Kotxe. Ez da baino urruti, baina demora 7 minutu. Iritsi posiblea iristea. Ez dakit demorek izango duen adelantatzeko.
Eta besteek defendituko dute posizioa muerto. Azkeneko itzulitan. Zer remotan doa. Bio eta goztutan, bai, iristen da. Unai 3 segundu azkarrago da bat, hau baina. Ar doblatu honek azkar usten dion pasatzen. Leno doblatu hendik hau. Kotxak guztiz txubituta zaugan bat. Paretik entzen ez den jende hori. Atipa ez daiko zerre jokatzen, inorrez dukiko inguruan. Baina inorrez, borroka egiteko, baino ezin, aparta. Nik ez bainun golpe ura hartu. Ba, kaso amargarren ibeon goina. Inguru hortan txubiliko goina. 10 postuta. Lehenko 10 postuta. Oin, ez, akaso 13, osea, biona lasterketa espetakularra izan da, ze berriz aipatzen 42 jarria, eta biona artea ekarri dugu, autoa aurreaino. Eta 12 jamentxe dauka eta 11 ere bai. Vale, Porsche hori oso ondo apartatua, jakinda ze burruka dagoen hor. Eta, aber ba, 11 oantxe jarri lehitek eta reta hontan. Hobeto atera da. Eta reufo aprotxatu. Baina Jon honek ez zaukan aleroi gutxi. Aleroi desente zaukan. Neno. Vale, 12 ja da. Kontuz, hor aziente bat egon data. Golpea dentzun dut. Spoterra esaten ere bai. Beste itzuli bat badago, beraz. Horrezan nahi du beste aukera bat badaukela Jonek. Unaik, adelantatzeko 11 nahi. Eta 10 McLaren hemen dago. 10 jaztakit itxiko litzateken. Gaina doblatu bat egon da tartean da. Zertan nahi da? Zertan nahi zan, tipoa? Zeatik frenatu du hor? Ezkitzaukan zentzurik? Bueno, aber gutxen kotxea amaitzeko bezala haukan. Honetatik pasatzen dena.
Ezketzagoen zentzuri, zeatik frenatu duan azkar? Ez da azkenengo buelta. Baina ez dira golpeakin, ez zirutu zait, ez duela aukeraik izango unai. Ondo apartatzen da, mazazpia. Right side. Bai, ondo apartatu da. Clear. Beste doblatu baina jarri zaio, tartean. McLarena. Mercedesak entzen den paretik. Eta ikusten duen zea. Topa marra da, McLarenen adelantatu ezkio 10. postuan. Eta karrera topa 10 bukatzea, latzi izango litzateke. Ja, Mercedes kendoi paretik ez daukak ez derre jokoan da. Molestatzen besteik ez aizai. Left side. Zertan nahi da? Zertan nahi da Mercedesa? Unai. Oandi beste buelta dauka, beraz, rekta principala beste behin pasatuko du. Itxaron dezake ordura. Eta zeurenik onena hori da. Hori egitea. Han zaiatzea adelantatzen. Oso peatuta orain. Azkeneko buelta, bai, azkeneko itzulia. Unai 11. postuan, 10. bertan dago. Premio politia da, 10. amaitzea. Eta azkeneko itzulia urruxo entxe pasatuko dugu. Arro ondo ateratzen den Unai. Baietz ematen du, neko ondo atera dela, Reufo harrapatuta McLarenai. Zeurueni pasa izango dio, McLaren ondo izten, barrualdea. Ezin izan dio Unaik, ondo itxi du McLarenak eta. Oso gertu daz. McLaren honek bereak eta bien goitua ez uste pasatzen, Oriolkiz Kasek. Pentsatze katalana izango dela. Da, kontuz hain. Berriz ondo izten du. Katalana da, bandera katalanak daukata. Stay on the right. Still there. Off-tracka. Ba ez da off-tracka izan, baina zea adelantamentua Unaina. Kurba hortan kanpotik adelantatzea ikararrea izan da. 10. postua. Ze adelantamentua. Oain desmuteatu ingo naiz, manbletik eta ber, Unairi zoriona emango zikegu, ze izugarrizko adelantamentua hain du. Jetxibetut. All right, there's the checkered flag. Zorionak Unai, hazi adelantamentua. Ez dakiten zuten dira. Ba, eskerrik asko. Bale, jo, pentsatuet, rektan adelantatuko du zean.
reta principalean da ez ondo itxi du McLarenak, eta gero pentsatu, ostia, kurba hortan imposiblea da adelantatzea kanpotik gainea. Bai, nik Da. esan dut, erokeri da, baina esan dut, ja honea aiatuta, ostrak eta dena, ja igual ziten, esan Ja, dut. bai, ba, 10. postua. Horregatik, aurreneko 10etan, da, venga, esan dut. Ikusi eta 13 gutxi falta zala, eta pixkanak harrapatzen junez bestek, eta... Bai, eta gero horra adelantatzen, azkenean golpe bat hartu ezuna, Bai. izugarri azkar frenatu du, ez? Nei hori Ez dakit zein, ez dakit zein duen, aurren alde batak hain dit, gero besteak gero frenatu indu, ez dakit, o adelantatzen utzi nahi ziten, o ez dakit. Bai, neu ez dut ulertu. Ez horregatik, baina bueno. Bai, ez da zer gertatzen. Ba, bueno, lasterketa pena hasierako ze horrek. Hasieran, Jo, baietz. zein da, bea oso zoro zabien, ez? Bai, ez bere izan da. Gero ere propio sartu naiz ikustea ber nuntzeon, da... Hirugarren bueltako ja boxetan zeon txikituta. Bale. Ez que, Osea, irutu zait oso zea Bai. zabiela, eta ero Eroa derben bezala. barruti sartu da, nik utzi nire ustez bentzetokia, eta ero pum, golpea. Eta ero, Bai, ikusiet. barruan ezin dezu atea, ezintzea. Ja, Hala, ez, kotxea ez, pasa, pasa. Baina, Ondo, lasterketa oso nahi dugu, berrota bitik amabira, bai, ez ondo, jode. Gusta. Aurreneko izateko gaina. bai. Gero ez Ni- dakit, alare, boxetan da paradakin da zebilia, jendek hiru parada inditu? Bai, jende gehienak hiru inditu. Aurreko guztia bentzat bai. Jota, gasolinata nola? Ze, ahorratzen? Ez, karo, 120 litrotaino sartu lezketzu. Jartzea daude, bale. Bai, baina ni pentsatu nun karre hontako laut eztin daitea bakotza bi eiteko. Baina Claro, urrungoako bai, ez. pentsatu behar dugu hiru itea. Karo, bai. Ez, ikusita zer ritmo daukun gaina. Bai, ze adibidez, hirugarren tipoai, bai zuk eta bai nik, denbora irazten ginean. Hoxo, bai, ez. Eta gero, Osea, podium kotxea- bazan. Bai, kotxea gaina, zu golpe hartu zunen, punta pixkat galdu indut. Alare, 21, 22 ibili gara, orduan Bai. ondo. Bai. Ondo. Ba, hoxe. Bai, arki. Lasterketa Bai, eharra. Bai, gusta. Gutxen zamaituta, gure helburua Bai. izan da. Hoxe, bai, ez, eta amaituta eta ondo gaina. Bueno, hoxe, bazkaltzean ikoaz, Bai, neure bai. gozeare inda. Hoi da, venga, itzengo de barit. Ale ba, Unai, Agur. ondo segi. Berdin. Ba, bueno, hau izan da... Lasterketa. Hau izan da lasterketa. Eta... bueno, espero zuen gustukoa izan dela. 10. postu bat. Emaitzana jarrikoet, oantxe. Itxon segundu bat, jolasetik atera behar naiz da. Bale, zoriondu irabazleak. Eta ez. Ez dut errepikapena gordeko. Eta ber. Jarri eta hau. Eta hemen jarriko izuet. Bale. Handitu. Ez, beste izango. Bale, hor daukazute. Emaitzak eta praktiketakoa dago, joder. Lasterketa da? Bale. Klase, Esteromofien 1500 zen. Biharren esplita zen, logikoa zen. Pentsatzen. Eta, emerantzia, gehi 0,4 niretzat, eta gehi 0,53 uneintzat. Zan dut, unai desente ingo zula, eta hori incidenteak amaira izan ditula batzuk. Bestela, pila bat eta piko izango zuen. Nerea 0,4, airreitina non ikusten da, igo jetxin dizutan. Airreitinik ez dago hemen? Honeako ez du funtzionatzen?
Bai, ez da gehitzen da ez da kentzen. Hortaz, hauetan ez da erreitinak. Bale. Hori ez nakien. 2012. Claro, estrategia diferentzia horretik. Bat hogeita bat sortzi. Baina, bueno, bat hogeita bat bi egin dut nik. Zeakin, oftargakin. Baina bai, hirugarren egon gaitezken. BMW. Hirugarrena Mercedesa. BMW. Mercedes. BMW. Eta Audia, hau sortziarrena. Audia eta Audia. Bueno. Hau izan da guztia, espero entzun guztoko izatea. Eta, bueno, 10. postu bat, lehenengo lasterketako guztua. Gainera, gure helburua amaitza za. Amaitza aparte lehenengo toki hori izan da pena. 40. postutik goratu 10. Erremontatu deu, azkenean. Eta estrategia, erabili degulako estrategia bat, bueno, pixka lehenengo lasterketa alako, 3 paradatakoa. 2 paradatakoa egin bagenun estrategia, 2 paradatakoa, seguruenik podioan egon gaitezen. Erritmodatik bai bintzat. 3. baino azkarra ginen, bai ni eta bai unaire, beraz. Bueno, urrengorako ikisi dugu, eta ikusiko dugu. Bueno, despedituko naiz, atzalde hona izan dezazuela, ondo egin, omen bazkanutzen, eta ale, horren arte, aio.